Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo esan beharko. De Miguel auzia, azken ordu hauetan izpide, sententzia dagoeneko irmoa da, auzitegi gorenak berretsi egin ditu zigorri gehientsuenak, eta Jaurlaritzak emandu agindua jada, sententziaren berri jakin orduko, Alfredo de Miguel eta Koldo Otxandiano euren lanpostu publikoetatik kaleratzeko. Egokia ari da izaten zure ustez, kasu honi, gobernutik ematen ari zaion erantzuna? Bueno, guk ja pasatako astean jakinda Alfredo de Miguelek Eusko Jaurlaritzako enpresa publiko batean bere kargua zekala eta gainera Eusko Jaurlaritzaren izenean errepresentazio egiten ebala leku batzuetan, guia publikoki agertu ginen esanez, hori esen bidezkoa eta zela bidezkoa eta gure ustez hori ezinezkoa zela eta bere kargutik kanpo beharko zela. Hor argudio legal bat jarri zen mai gainean, nik uste dut etika eta legaltasuna ez dutela talkarik egiten, eskatutakoa EAJ-aren eskutik sententzia hori Supremotik etorri behar zen ratifikazio hori ja ailegatu egin da, eta zorionez esatia dakagu jesarritako pena ratifikatu egin dela eta hortik aurrera ez dagoela inungo aitzakirik pertsona horiek sekaten karguan segitzeko. Beraz, nik uste oingo momentuan egin beharreko dana ja martxan dagoela eta espero dut hori etikoa eta demokratikoa izango litzatekeela hemendik gitxira bere kargutik kanpo egotea. Beraz, zure ustez EAJ-ak berandutxo jokatu du neurri hauek hartzerakoan? Bueno, nik ulertzen dut askotan argudio legalak mai gainean jartzea, baina dinodan moduan legalitatea eta etika eta morala ez dute talkarik egiten eta beste bide batzuk aurkitzeko bidea ere egon bazegoela. Bueno, on ja ez da momentua hortaz berbaiteko, ja ratifikazioa inda dago, badakigu zer nolako pena dakaten auzi hortan bankiloan eseri ziren guztiak eta hemendik aurrera etia dakate egin beharrekoa eta uste dut hori egin behar dela albezain pronto, martxan dagoela jada atzo Eusko Jaurlaritzako bozera mailaren ahotik entzun genueraren arabera, beraz guk eskatutakoa ja martxan dago. Oposizio oso kritiko entzun dugu, gainerako alderdiak oso kritiko entzun ditugu, EAJ-a auzigo honetan epelegi jardun dela esanez, ziurrenik gogorren EH Bildu aritu da, zuen irakurketa zentzu hortan izan da leunagoa. Bueno, ez dut uste leunagoa izan denik, ulertzen dugu gai hauen inguruan eta momentu gauzen, momentu politikoan beste alderdi batzuek etekin elektorala ataratzia, guk esan dugu iraganean oindala astebete eta baita atzo bebai, eta uste dut demokratikoki gure jarrera oso egokia izan dela, kontundentea izan dela baita ere, baina eman beharreko azalpenak alderdien moduan, uste dut ez alderdi sozialistak ez oposizioak eman behar dituela, EAJ-ak baizik beraz gai honen inguruan ez dakat gehiago esaterik. Horrelakorik berriz gerta ez da din, iruditzen zaizu oinarriak egoki jarrita daudela? Manik uste baietz, hombre, beti aukeria egongo da nunbaitetik eta ez dakit egoera batzuetan hori berriro gertatzeko, ez da, baina nik uste eta azkenengo urte hontan legalki ditugun erraminta guztiak desente asko betu direla gauza hauek berriro gertatu ez dadin, ez da, eta transparentzi aldetik, gardentasun aldetik eta kudeak eta aldetik nik uste administrazioetan, justizian eta leku guztizetan dagagun instrumentu guztizetan desente asko betu direla. Nik espero dut gure demokrazi hontan alakorik berriro ez gertatzea. Jargaitezen urte politikoari begira. Urte honetan, hauteskundeek baldintzatuko duten urte honetan, zeregin nagusietako bat jarrita dago urtea astearekin batera zergekin loturikoa. Azken erreformak aztertu eta erreforma berriak egiteko aukerarik zabalik ote dagoen ikustea. Zuen ikuspuntutik, 2017ko hartatik, zer ukitu behar da? Non jarri beharko litzateke indarra zer gauek berrikusterakoan?
Bo, lehenik eta behin egin behar deguna da hausnarketa sakon bat, ez da? Hamarkadetan jesarri egin ditugun partxe askok eta askok, eta 2017ko erreformaren ondoren eta bizi izan ditugun egoera larri hauen ondoren, baita pandemia eta baita ere Ukrainiako gerraren ondorioen ajuste batzuk ere egin dira. Nik uste hausnarketa sakon bat egiteko momentuan gauzela. Hemendik aurrera hausnarketa sakon horren inguruan ataratzen diren konklusio horren bitartez, uste dut fiskalitate berri bat eraikitzeko momentuan egongo garela. Hor danak zintxotasunez jokatu egin behar dugu. Akaso ez da momenturik onena oin gauzak asko konkretatzeko, lehenik eta behin hausnarketa egin behar da, eta hortik aurrera hausnarketaren bidez denon arteko akordio bat lortu egin behar dugu. Eta horretarako ere ezinbestekoa da etorkizuneko Euskadi hori definitzea. Zer nolako Euskadi nahi dugun etorkizunean, zer nolako zerbitzu publikoak nahi ditugun etorkizunean, horren arabera fiskalitatea definitzeko. Herri eredua definitzen ez badugu, egin beharko dugun fiskalitatea akaso porrot bat izango da. Beraz, gauza bi hoiek, hausnarketa eta etorkizuneko Euskadi hori definitu egin behar dugu. Eta horretarako ezinbestekoa da danok parte hartzea, bakoitzak bere eritxisa emotia eta alde neinean akordio zabalenik lortzia, ez da? Uste dut momentua ailegatu dela lehenik eta behin hausnarketa hori egiteko, hausnarketa sakona, serenoa egiteko, eta alderdi sozialista beti hortan egon behar da. Uste dut erraminta oso nadakagula Euskadin, gure egoera beste autonomi erkidegoei ikusita oso berezia da, dudarik gabe, eta hori oportunitate moduan ikusi egin behar dugu, baina horretarako lehen dinoan moduan, lehenik eta behin hausnarketa, eta gero etorkizuneko Euskadi hori definitzea da. Ze epetan egin daiteke hausnarketa hau eta geroko azterketa, kontuan hartuta maiatzeko hauteskundeak hor daudela, ez dakit dagoeneko kontakturen bat hasi den edo ez? Gure baziderekin berba indegu honen inguruan, hausnarketa hori, epe hontan ja hasteko, ez da, espero dut hemendik gutxira esertzia eta erreflexio hori hastia, eta hortik aurrera nik ez dut eperi jarriko hori egiteko, lehen dinoan moduan, hori lasaitasun askoz egin behar dugu, sakonki egin behar dugu hausnarketa hori, eta gai hontan uste dut presak ez dira lagun izaten, beraz. Kontua da, maiatzean direla foru hauteskundea, kontuan hartuta ogasunaren inguruko eskumena batzar nagusiena dela, hautesleak ez luke jakin behar zer defendatuko duen alderdi bakoitzak boto eman aurretik? Karo logikoki, alderdi bakoitzak aukeri aukiko dau hauteskunde hoien aurrian, bere proposamena maiganean jartzeko, edo zein den bere ideia maiganean jartzeko. Horrek ez du esan nahi, hauteskunde baino leno, alako akordio bat egon behar denik, ez da gutxiago ere, bakoitza bere eredu fiskal aukiko dau, eta eredu fiskal horrekin joango da hauteskundetara, eta gero gizarteak erabakiko dau ze alderdi edo zein alderdiek gobernatuko duten, ez da? Horren arabera, gero ja, uste dut momento izango dela hori gehiago definitzeko. Nik lehen dinoan moduan ez daukat alako presa haundirik gai hontan sakontzeko edo behintzat akordio bat lortzeko. Nik uste dut egokixena izango litzateke hausnarketa hon bat egitea, horren arabera bakoitza bere konklusioak eukiko ditu, eta horren arabera akordio zabal lortzeko moduan egongo garela, edo behintzat esertzeko eta bakoitza bere eredua maiganean jartzeko momentuan egongo gara, ez da? Hauteskundea logikoki oportunitate bikaina da bakoitza bere eredua maiganean jartzeko, eta horren arabera ere gizarteak ikusteko, konparatzeko, eta bakoitzak ikusteko zein dan bere eredua edo nori emango dio boska, ez da? Baina uste dut horretarago denboria aukiko degula, eta akaso askotan garai elektoraletan gauzak desente asko ere nahazten dira, eta gai oso serio da lehen dinodan bebai moduan horren arabera ere Euskadiko etorkizuna eraikitzeko moduan egongo
garelako, beraz. Ez dugu alako porroteiteko eredu bat martxan jarri nahi, baizik eta urrengoa markadeetan herri hau sostengatuko duen eredu fiskal bat martxan jartzeko moduan egongo garelako, ez da? Orduan, hori gai oso serio bat da, ez da gai elektoralista bat, bai elektorala, logikoki, hauteskundeen ate batzuetan gaozenian, hori logikoki atarako dalako, baina uste dut reflexio oso serio bat izan behar dela. Urtea astearekin batera, aberastasun handien gaineko zerga, Espainiako gobernuak bultzatutako hori indarrean dago, eta hemen zerga hori arautzeko akordio ere egina dago, baina noiz arautuko den hori zehaztu gabe. Horri buruz hitz egin duzu, Bueno, hitz egiten hasi gara, lehenik eta bain logikoki hori akordatu egin behar zan komisio mistoan, hori akordatu egin da, kontzertatu egin da Espainiako gobernu eta Eusko Jaurlaritzaren eskutik, eta akordioaren arabera orain ikusi egin behar dugu zer nolako eragina daukan eta zer nolako eredura joango gara, guk argi eta garbi daukagu, eta behin baino gehiagotan esan dugu zerga hori jesartzeko moduan gauzela Euskadin, gure eskumena gure eskuetan dago, beraz ez daukagu inungo arazorik hori planteatzeko, ikustia dakagu, eta hori akordatu egin behar dugu bazkideen artean, nola eraman, eta zer nolako zerga izango den, batez ere, hiru herrialdeetan ere, dakagun fiskaletatea ezberdina delako ere gai hauetan, beraz. Ondo ikusiko zenuke ondarearen gaineko zerga ordaintzen dutenek salbuetsita geratzea? Nik uste hori esarri egin behar dela eta dakagun fiskalitatea oso argia da gai honen inguruan, beraz, ikustia dakagu aber herrialde bakoitzean nola esartzen den zerga hau, baina logikoa danez ere, baita be, igual momentu ona izango litzateke gai honen inguruan ere hausnarketa egiteko eta alden einean harmonizatzea, ez da? Dinoan moduan hiru herrialdeak zerga ezberdina dakate gai honen inguruan eta uste dut pixkanaka hori ere moldatu egin behar dela eta alden enean fiskalitate bakar batetara edo behintzat alden eta harmonizazio gehien eukitera joan behar garela. Gernikako estatutuari buruz, azken egun hauetan irakurri diogu Deniz Itxaso, Espainiako gobernuaren ordezkariari, bere garaian Espainiako gobernuak planteatutako egutegia agian baikorregia izan zela. Hala uste duzu? Bueno, ez dakit baikorra zen ala ez, borondate on osoz egindako egutegi zen, paktatu egin zen, askotan gero bidean, zailtasuna sortzen dira, baina ni beti esan dodan moduan, borondate politikoa guztixa dakagu Espainiako gobernutik eta logikoki alderri sozialistatik, Gernikako estatutuarekin betetzeko eta falta diren eskumen guztiak ona ekartzeko, askotan borondate politikoa eta errealitatea ez dira gauza bera, ez da, eta konprobatu egin da askotan hori negoziatzeko momentuan gertatzen direla, ez da, eta zailtasun administratiboak, zailtasun legalak izaten direla, eta gure borondatea gure gustora bete, ez da, nik uste dut borondate politiko guztixa euki deula egutegi hori paktatzeko, eta gure lan guztixa ere mai gainean jartzen ari garela horrekin betetzeko, askotan epeak ez dira betetzen, baina nik oso lasai nago alderdi sozialista eremu guztietan horrekin bat egiten duelako eta gure borondate eta gure lan guztia mai gainean segitzen jartzen ari garelako hori betetzeko. Betetzen maila horrekin Iñigo Urkullu lehendakariak kexua agertu da abiadurarekin ere bai eta pasaden astean Garamendi sailburuak hemen aitortu zigun amurru puntu bat ere ematen diola. Alderdi sozialista ari da zerbait egiten Madrilgo gobernua mugiarazteko? Beti egin dugu, egiten ari gara eta egiten segituko gara. Nik uste dut Gernikako estatutua
gehien eta hobien defendatu duen alderdi eta euskal alderdia Euskadiko Alderdi Sozialista izan dela. Ni harriduria emoten dezta batzuek ibilbide hontan askotan ibilbidetik kanpo gelditzu direnak oin agertzia bere defendatzen tzaile amorratu moduan, ez da? Hor egon garen bakarrak Euskal Sozialistak izan gera. Hasieratik 1989-tik ona, inoiz ez dugu ibilbide hori ibilbide hortatik urten eta hor segitzen gara eta beti egongo gara. Beraz, bueno, nik uste dut amorrua ematia ba askotan logikoa izango dela, baina errealitate gordina dena dela, ezta? Eta hemen erantzunkizunez jokatu egin behar degula eta bakoitzak badaki zer nolako zailtasunak daude eta argi eta garbi daukat etorri behar diren eskumen guztiak biharda moduan etorri behar direla, gero errekurtsoak ez eukiteko eta arazo legalak ez eukiteko. Nik naixago dut gauzak biharda moduan eta seriotasunez eitia ez azkar baino. Esan duzunean bakarren bat bidetik irten dela urte hauetan hori buruzari zinen? Ba, isa alderdi guztietatik. Hemen aprobatu, defendatu eta bidean segitu deun bakarrak Alderdi Sozialistakoak izan gera, ez da? Hemen Euskadiko historian momentu batzuetan batzuk estatutuaren alde ez dira inoiz egon, beste batzuek Alderdi Popularra moduan beranduago batu ziren eta momentu batzuetan aiotak ibilbide horretatik urten da Ibarretxeren garaian adibidez, beraz, bueno, nik oso arro nago Euskal Sozialistak egin ditugun defentzen inguruan, estatutuaren inguruan, eta bueno, uste detor ongaren bakarrak historiako momentu guztizetan guk izan garela, eta hor segituko gera defendatzen eta bete beharreko guztizien inguruan lan egiten. Hor gaoz, hor egon gera eta hor egon gara. Beraz, nik uste dut askoz be garrantzitsuagoa dera gauzak alden enean hobien egitea eskarra eta txarto baino. Azken aldian, gero eta sarrixeago ari gara entzuten eta irakurtzen PSEko eta EAJko buruzagien artean publikoki behintzat desadostasunak. EAJotari hainbat auzitan zer horrek egindako kritikak edota Denis Itxasok egitakoa baita ere. EAJak uste du, hori publiko egin duen irakurketa da, eurak igatzeko ahalegin bat dagoela zuen partetik zuen hauteskunde nitxoa bilatzeko. Hala da hori. Ez da gutxi hau ere, hemen normaltasunez urte askotan eta markadetan ikusi da hemen denok EAJari pleitesia egitea eta uste demokratikoki eta gainera bi alderdi tradizio politiko ezberdinak dituzten bi alderdien artean liskarrak eta desadostasunak egotea. Hori normaltasun demokratikoa eta normaltasun politikoa da. Eta gai askotan logikoki desadostasunak eukiko ditugu, ba pentsaera ezberdineko alderdia garelako, horrek ez du esan nahi gero, gobernu programa eta gobernu itun bat eukitea eta horren arabera elkarrekin lan egitea, zintxoki eta leialtasunez, eta hori ere normaltasun demokratikoa da, ez da, baina... Beraz, neurtutako desadostasun bada koalizioaren zimentuak arriskuan jarri gabe. Ez, zintxotasuneko indako kritikak edo desadostasunak izaten dira, beraiek ere askotan Madrilgo gobernuari eta Espainiako Alderdi Sozialistari kritika egiten diote, eta hori normaltasun oso hartzen dugu, eta horrek ez du esan nahi hori joku demokratikotik kanpo dagoenik, ez da gutxiago ere, bueno, nik uste dut hori normaltasun demokratikoa dela, eta bueno, ulertzen dut, EAJ-tako alderdi batek, ohituta ez egotia gauza hauetara, ez da, baina Euskal Sozialistak ere beste garai berri batean gaude, eta gure desadostasunak publikoki esaten ditugu, eta ez da, esarrez gehiago esaterik, horretaz aparte, leialtasunez jokatzen dugu instituzio guztietan egonkortasuna emoten, gure gobernu programak betetzen, eta hor, lan zintzo eta onbatzen,
bat egiten ari gara bi alderdixak, eta uste dut hori ere oso demokratikoa dela. Maiatzeko hauteskundei begira, alderdi sozialistak ze helburu zehatz jarri dizkio bere buruari, pentsatzen dut orain arte dituzuen alkatetzak mantentzea izango dela, Irun, Zumarraga, Ibar, Portugalete eta beste hainbat daude hor, besteren bat lortzeko aukera errealik ikusten duzu, Gasteizagian? Ba, esperantza hori daukat, ez da, neri asko gustatu litzaidake, ba, gure hiriburu administratiboan Euskal Sozialistak ba, alkatetza eukitea, eta uste dut posizio oso nian gauzela ontxe bertan, hori lortzeko, baita beste leku batzuetan, igotzea, zinegotzi gehiago eukitea, eta alba dugu beste alkatetza gehiago eukitea, ba ongi etorriak izango dira, ez da, nik uste dut hori oso onuragarria izango dela Euskadiren etorkizunerako, eta logikoki tokiko gobernuetarako, gobernuetan egotea, egonkortasuna ematen, lidergoa eukiten, eta leku hoien, ba, etorkizuna bermatzen, ez da, nik uste dut Euskal Sozialisten ba, jokaera eta partizipazioa gobernu guztizietan oso onuragarria dela, eta espero dotana da, ba, maiatzeko hauteskundeetan Euskal Gizarteak gure egin deun legislatura honetan egin deun lana, ba, premiatzea, eta horretaz aparte, geroz eta zinegotzi eta alkate zagiago eukitea, ez da, uste, hori ba, posible dela, hortan gabiz, ez da, epe motzeko bide bat, logikoki, bueno, hauteskunde municipalak eta forralak hortxe bertan ditugu, baina hortik abiatuta ere lanean jarraituko dugu geroz eta sozialista gehiago gobernuetan egote. Hauteskunde zari garela, izan duzu, Borja Senperrekin hitz egiteko aukerarik, jakin denetik lehen lerrora itzuliko dela? Bueno, beste unean WhatsAppa bidali nion, ba, soriontzeko, nik Borjakin beti ba, harreman osona euki dut, gure gazterietan ere bera nuevas generaciones eta guk Euskadiko Gaztei Sozialisten organizazioetan geundela, gero ere Eusko Legebiltzarrean ere aukeria eduki dugu lanean elkarrekin egiteko bosera maile batzordetan, nik estima hundian dakate Borja Senpen, soriontzen naiz bere kargu berriaz, baina ez dio sorte onik espero, ez da? Bueno, errespetatzen den logikoki, baina gauza oso ezberdinetan gaude bisak. Zure belaunaldikidea da, aipatu duzun bezala, Senper, ark politika gintza utzi zuenean, esan zenuen, politika egiteko modu tolerante eta patxadatsua duela, eta ura joateak Peperen nora eza adierazten zuela. Orain ulertu behar, itzultzeak kontrakoa esan nahi duela, moderazio horretarako urrats gisa ulertzen duzu? Ba, horrela baldin bada, nik uste dut, postuko nintzategela. Oso beharrezkoa da Alderdi Popularrean moderazioa, zentzutasuna eta koherentzia eukitea, ez da. Pablo Casado joan zenetik Alberto Núñez Feijoren norabide berbera da, ez da. Hemen badakigu Alderdi Popularra gobernuetan ez dagoenean, demokraziari kalte izugarria egiten diola, instituzioei beti kritika egiten diotelako, eta hori demokraziari kalte egitea dela. Nik espero dut Borjaren sarrera, patxada hori, zentzutasun hori, eta moderazio hori jesartzia, ez da? Nik uste dut hemen Euskadin bere papela egin zuela, niri pena emon zidan, eta gainera publikoki artikulu bat idatzi neban horren inguruan, garai txarretan ere aurpegia emon zuelako, eta uste dut alde horretatik ere berak inor baino gehiago daki hemen jasan deuna, eta diskurtso batzuei eutxita uste dut zentzutasun hori sartzeko moduan daola Alderdi Popularrean, demagogia eta etaren inguruan egiten duten diskurtso naskagarri horrekin amaitzeko. Eneko Andueza, Euskadiko Alderdi Sozialistako idazkari nagusia. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zuei egunon. Horrengora. 9:00 jo berri. Mi eskerneko. Eskerrik asko.